aocha.info. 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 Bueno, ba, Tarrabian egon den bortxaketaren ondoren, bueno, ikusten duzuenez, erantzun potente bat izan dugu, imaginatzen dut Tarrabiako jendea zaparte, Iruñerriko jendea ere hemen haserre dagoela, argita garbi gertatzen ari diren gauzak haserretu gaituzte, eta gu ere hemen gaur esan nahi genuena zen konzentra honetaz aparte eta gure haserreaz aparte, behar dugula honi buelta eman, ja, eta honi buelta emateko inbertsio handia egin behar da bai instituzioetatik eta bai mugimendu sozialetatik. Nola, eztabaidak sortuz, informazioa eta hezkuntza eskainiz, beste motatako jendarte bat sortzeko. Argi dagoena da, 16 urteko gazte batek horrelako zerbait egiteko, gai dagoela eta burua prest duen. Orduan edo hori aldatzen dugu edo hau gertatuko zaigu behin dagoen. Eta animatzen dut Iruñerriko jende guztia eta mugimendu sozial guztiei benetako eztabaida bat emateko eta erronka hau benetan behar duen moduan hartzen. Nazkatuta gaude. Aocha.info.